Egia da, igandean egin genuela hauteskunde kanpainaren balorazioan, baina, gaurkoan, denbora gehiagorekin, sakondu nahi dugu hainbat kontutan eta nabarmendu nahi ditugu zenbait datu. Titular nagusiena ezaguna da, eta errepikatzea baino ez dut egin behar, EH Bilduk inoizko emaitzik onenak lortu dituela eta Bilbon ere horrela izan dela. Botoen 15% izatetik 19% izatera igaro gara. Eta zinegotzien aldetik 50% gehiago izango gara, lautik 6 pasatuz. Botoen aldetik ere, inoizko baino boto gehiago lortu ditugu, 28.000 babes baino gehiago, hau da, 3.000 boto gehiago, parte hartzea jeitsi den testuinguru batean. Jakina, abstentzioa, 5% igotze hori ez dugula pentsatzen albiste ona denik. Baina gure emaitzek bai erakusten dute jendearen eskubideak defendatzen dituzten proposamenekin herritarrek mobilizatzen direla. Eta horrela, ordezkaritza duten alderdien artean, boto igoera handiena lortu duenak EH Bildu izan da. Finean, egin duguna izan da, egiaztatu aspaldi sumatzen genuena. Gure komunitatea oso indartsu dagoela. Eta emaitzek erakusten dute olatu handiago baten hasiera baino ez dela orain bizi duguna. Auzoetan lortutako edo aipatutako datu batzuk aipatzearren, esan beharko nuke, 2019an 3 auzotan izan ginela indar bozkatuena. Eta oraingoan aldiz 5 auzotan izan garela indarrik bozkatuena. Aldi berean, 21 auzotan lortu dugu bigarren alderdi bozkatuena izatea. Eta aipagarria da badirela batzuk non hazkundea hiriko batazbestekoa baino handiagoa izan dela, 20%tik gorakoa. Hoien artean ditugu Uretamendi, San Ignacio, Ibarreko Landa, Abusu, Itoirrigorri edo Uribarri. Hauteskunde kanpainan Bilbon neurri handi batean Madrilen eskumatik sortutako zarata mediatiko horren aurrean irla izan garela esango nuke. Naiz eta, zoritzarrez egia da, Euskal Eskuinak eremu batzuetan zarata sortzeko nahia saiatu eginda. Baina Bilboko alderdi politikoak Bilbori buruz hitz egin dugu, kanpainari osoan zehar, jendearen arazoi buruz hitz egin dugu, eta arazo horiei aurre egiteko proposamenen inguruan aritu gara. Beraz, EH Bilduk hiriko zein auzoetarako proposamenak egin ditu. 15 auzo baino gehiagotan programa propioak ere eskaini ditugu. Beraz, proposamen politikoak lehenetsi diren kanpaina honetan, EH Bilduk inoiz baino jende gehiago konbentzitu egin ditu. Eta amaitzeko, aipatu nahi dut azken elementu garrantzitsu bat, edo garrantzitsua iruditzen zaidan azken elementu bat. Eta hori da, aurreko legegintzaldean oposizioaren buru ginela, baina oraingoan bigarren indarra gara ere, eta beraz Bilbo eraldatzeko alternatiba. Eta noski, alternatiba horren buru izango gara. Izan ere, berritasunen artean dago, indar ezkertiarrak edo aurrerakoiak gobernu osatuko duen eskuina baino gehiago garela. Eta beraz, ezkerreko alderdiak aukera izango dugu EAJ politika sozialetan aurrera egitera behartzea. Horrela, burua ezkertiarretzat dutenek demostratzeko aukera dute oraingo honetan. Adibide moduan, izango dugu alokairuaren presio altuak arintzeko neurriak. Hain zuzen ere, ezkerreko alderdiok Eusko Legebiltzarrean eta baita Madrilen ere babestu ditugun etxebizitza legeei esker. Era berean, EAJak bere burua bilustu beharko du, baldin eta neurri horien kontra egin nahi badu PPren eskutik egiten badu. Eta horiek geldiarazi egiten baditu. Eta esandakoaren arabera, bukatu nahi dut, iragarriz, laster abiatuko dugula bilera saio bat, bai gainerako alderdiekin, bai eragile sozialekin ere, etxebizitza eskubidea gauzatze aldera udaletik hartu alditugun neurriak diseinatzen hasteko.